aldiz, osatutako gobernu plana adostu genuen herritar eta elkarteekin, eta gaur egun, euneko handi batean egina edo betetzear dago. Santa Isabel espaloiak eta parkina, aurrekontu parte hartzaileak, kulturetxe berria eta bere ikasgela, Arrigorriako lehen emakumen etxea, eskola bidea, mugikortasun eta berdintasun planak, eta guzti hori eragilekin harreman iraunkorra, besteak beste. Ta aurrera, eraman nahi diren proiektu eta zere hitz egiteko momentua da ere, zerrenda bete-beteta daukaguta. Osasun eta higiene auzoko proiektua martxan, Bidegorria, kiroldegi eta osasun zentro berria, Oiargan auzoa berrurbanizatzea, udal eraikineko plaka fotovoltaikoak instalatzea. Esaten duguna egiten dugu, eta egiten duguna esan ere. Arrotasunez, esan dezakegu erakutsi dugula badaukagula proiektua Arrigorriagarentzat.